Inun libre balima zara, blogean zara. Blogean zara libre. Blogean garatu ezakezu nahi duzun gaia, nahi duzun aldetik, nahi duzun luzeran eta nahi duzun osagarri egin. Blogean ni naiz idazle, zuzentzaile, zuzendari, editore eta banatzaile, ezta? Tarduan, ez diot inori itxaron behar nahi dudana ataratzeko. Blogak ematen debela askatasunez idazteko leku bat. Esango nuke territorio libre bat diala. Eta territorio horretan hainbat modutara lantzen ditugu jentia gauzak, oso komunitarioa dian blogadare, oso espezializatua dianak, teknologian, edo gantxiluan, edo xakean Ibarra Horregen bebaiak gauzenak. Art.orgen papera izan da ezinbestekoa Euskal Blogosferan. Alde batetik zipristindu duelako blogosfera osoa harri bitxiez, hor dagoen produkzioa, hor dauden blogak niretzat altxor preziatuak dira. Eta bestetik nik azpimarratuko nuke komunitatearen izaera hori. Bitxo bera izan da Euskal blogari referentzialenetako bat, Mikel Iturria ere bai, Ibar.orgen dauden komunitatean dauden blogari asko, izan dira eta dira oso referentziazko personak, ez ja blogosfera makarri, nik uste euskeraz interneten aritzen garen artean ere. .org, hor sortu zen talde eta dinamika hori izan zen uste eta aitzindaria sustaturen sorrera ere hor kokatzen da eta multzo hortan, azkenean proiektu asko dira, baina dozenari dira persona, 6-8 persona dira horre usaintzen zutenak zertzetorren eta gaitasunak izutena gainera motibatzeko, saretzen hasteko eta jendea bultzatzeko. Egoera ere ordutik ona asko aldatu da. Eta Ibar lehenengo posta zerrenda, gero elkartea, gero blog hori estanda hori gertatu zanean 2004an horre egin da sekulako ekarpena Ibarro RG-tik. Oroak sareak ematen digun posibilitatea da egi gisa proiektatzea ere bai. Ikusten dut nire hageman gehienak sarean ditudan horiek eta euskarazkoak diren horietarik 80% igualdiko da. Egia da horrek laguntzen du nik uste ere egi gisa, gure burua identifikatzen, gauza batzuk egiteko. Garenon artean komunitate bat sortuta dago. Komunitate horretako kide asko edo gehienok neko aktibo izaten gara, bai blogetan, bai Twitterren eta bai bestelakoetan, eta hori igerri egiten da azkenean. Emaitzak hor daude, hala eta hau ez da inoiz amaitzen den kontua da, eta jarraitu behar dugu hor egoten eta jarraitu behar dugu hor lanean aritzen, bai euskaraz eta euskaratik. Eta hemen irla daukagu datzean, beti, aipatu behar da, Bakarjauen mito bat, olako mito bat sortu ginula. Berez, Bakarjau irla, dala Euskal Arrantzale jutentzian zonalde bat edo, mapetan agertzen zen. Mapetan agertzen zen irla bada, eta hor zegoen kartografia guztietan, baina berez, inoiz existitu ez den gauza bada. Nahiz eta orain badagoen irla bat izen horrekin, baina ez da bera, ez mapetan agertzen zena. Eta horrek nolabait ekartzen du gora, ez, internet edo mundu hori, ez? Existitzen ez dena, baina oso erreala dena. Jende asko banatu nahi duena gure bizitzetatik, baina inoiz banatu ezin dena. Eta bereziki euskal komunitateari atxikitutako mitoa zen. Egia da, munduan, bagarela komunitate ezberdina, baina egia da, nik behintzat horrela sentitzen dut, euskal komunitatea interneten irla horretako biztanlez osatutako irla badela.